Zinema kontuei buruz arituko gara ondorengo minutuetan, gaur izan da Elgetan, Izaskun Urkijo arte zuzendaria. Bizkar Soro pelikularen emanaldia izan dutelako izan da bertan, eta tira Euskal Herria zeharkatzen ari da, pelikula honekin, baliatu dugu aukera gurera gonbidatzeko, eta baita onartu ere hementxe da Izaskun. Ongi etorri Izaskun. Eskerrik asko, kaixo. Tira, Bizkar Soro dela eta ari zara Euskal Herriko areto, ikastetxe eta abar ezagutzen izan ere benetan harrera ona jaso du pelikula honek. Bai, oso polita ari da izaten, ari gara, zeharkatzen Euskal Herri osoa, zine aretoetan, kulturetxetan, eskoletan ere bai, eta esperientzia polita, esan. Beharrezkoa esango nuke, inkluso. Bai, oraindik ere ikusi ez duenentzako, ez dugu gehiegi azalduko, baina bai pixka bat, 5 sasoi desberdinetako 5 istorio jasotzen ditu Bizkar Soro pelikulak. Hain zuzen ere, Euskararen zapalkuntzarekin lotutakoak guztiak, badakit ondoreko solasaldietan parte hartzen duzulako, tira, askok gustatu egiten zaigu, ez da bat egiten dugu hor kontatzen danarekin, eta gure esperientziak ere kontatzen ditugu. Batez ere jende nagusiak akaso? Orokorrean jendea unkitu egiten da asko, eta batez ere jende nagusiarentzat nik uste importantea dela, hor ikusten duelako haien bizipenak publiko egin da, eta inkluso esango nuke pixkat alde edo maila terapeutikoan ere bai, ez? Ez dela gauza bat orain arte izan den bezala izkutuan eraman duena bakarrik, orain ere publikoa egin dena, eta behintzat ez, partekatzean nik uste hori terapeutikoa dela. Eta gero jende gazteak ere bai, edo jende nagusia bizi izan duena, ez, hori orain komentatu alizatea, ez, partekatu, eta gero gazteentzat ere bai, nik uste, batez ere, dokumentu honek balio du jakiteko, ze gaina ikusi dugu, transferentzia eten egin dela, ez dute ezagutzen, ez da, hau da, mende batean zehar, 5 garai desberdinetan, gertatzen den, Euskararen zapalkuntza neurtua edo, ez? Eta inkluso 80. hamarkadako historiak ez dituzte ezagutzen, gazte-gazteek. Eta orduan ikusten da hor badagola hori, transferentziaren eten bat, eta beharrezkoa haiek ezagutzea, ez? Segurazki. Eta gero dago Bizkar Sororen atzean dagoen guztia, ez da, grabaketa prozesua, zein dozue 5 urtean, 5 zatitan, Baigorriko herritarrekin, pentsatzen honik alde horretatik ere, eta zuendako lantaldearendako berezitasun asko izango dituela. Bai, oso gauza polita izan dara bai horregatik, ez? 5 urtez egon gara Baigorrira juten, urtero 2 egun grabaketa egiten bakarrik, normalean pelikula bat grabatzen dezunean, irati bat, errementarian, nora 20.000 espezies de abejas, izaten dira 2 hilabeteko grabaketa intensoak. Asko esprimitzen zaituztenak, ez? Fisiko eta emozionalki, eta aurretik ere bai, hilabete batzu prestaketan, baina kasu honetan, izan da beste modelo bat, ez? Josu zuzendariak, Josu Martinezek, gure gana ekarri zuena, kalabaza tripontziak bere garaian erabili zuen metodoa edo, ez? Lagun artean, gertuko jendean artean, eta denboran 5 momentu desberdinetan, 5 urtez, diru gutxirekin, ze normalean pelikula batean gastatzen den dirua, 1,5 milioi, 2 milioi euro, eta 5, eta La Sociedad de la Nieve, 60 milioi. Baina kasu honetan gastatu dugu 150.000 euro. Hau da, urtero, kapitulo bakoitzean media eginda, 30.000 euro, ez? Eta orduan hori ikusten da benetan posible dela zine egitea, behintzat era honetan, ez? Eta horregatik izan da bideragarria, gero Baigorrira jutea urtero. Bertako jendearekin, Josuk aukeratu gintuen hegoaldeko teknikari batzu, gaina duela 5-6 urte, oraindik hasi berriak ginenean, eta gure lantaldeak osatu zituzten bertako herritarrek, Baigorritarrek. Eta orduan izan da oso lanketa polita urtero elkarrekin lan egitea berriro, gainera hori izaten izuna, 2 egun grabaketa, gehi 2 aste lehenago prestatzen hasi, hilabete bat lehenago, amaitzen duzu grabaketa, eta ondo zaude, ez zara gaixotu, ez, beste pelikuletan bezala. Eta gero aparte, ez bakarrik teknikaria, gero aktoreak ere, Baigorritarrak gehienak, ikusten duzu pantailan, Bizkar Soron, aktore ezagun gutxi ikusiko ditugu, ez, Fusanaiak, Lipus, beste batzu ere badaude, baina batez ere herritarrak, gazteak, aurrak, gazteak, nagusiak, zaharrak,
eta gaina hori ikusten da, ez? Ze gozada izan da, nahiekin lan egitea, ze da oso jende langilea, prestua beti, hori lanerako, alaiak, eta euskal kultura dakatenak oso barneratuta, ez? Pelikulan ikusten da, nola, dantzatzen duten, abesten duten, hori dena berezkoa dute, baina, bueno, lan egiteko grina ere bai, eta orduan izan da oso polita, ez? Ba, esaten duguna, ez? Azkenan da, euskarara jendearekin lan egitea, ikastola jendearekin lan egitea, ez? Horrek dakana da, familia moduko bat sortu dana, ez? Eta gero urtero, kapitulo bakoitza bertan estrenatzea ere, ez? Urte batean, lehenengo kapitulua, urrengoan estrenatu bertan, herritarrekin, Baigorriko aretoa txiki horretan, antzoki txiki horretan, terciopelo gorria, egurra, ez? Buru handiak hor, ez dakit, eta izan da, ez? Haien artean, haien burua pantailan ikusten da, jaja, eta izan da oso gauza polita, antzinan egiten zan bezala zinea, ez da? Oso goxoa pentsatzen dut. Tira, Josu Martinez izan da zuzendaria, zuke zuzendari artistiko lanak egin dituzu. Konta iguzu, zer da zuzendari artistikoak egiten duena pelikula batean? Bueno, beti galdetzen didat eta esaten nahi dut, normala iruditzen zaidala, ni Paulekin hasi nintzen, Paul Urkijo nera nahi txikia da, hasi ginen filma laburrak egiten, eta lehenengo aldiz eskatu zidanean laguntzea, izaz, lagunduko jazu Jugando con la muerten arte zuzendaritza egiten, da nik esan nion, zer da hori, ez? Nik ere nekien, ni arkitektua naiz berez, hori da, eta lanean aritu nintzen, eta hainbat master, eficiencia energetika eta gestión de patrimonio, eta bueno. Baina, garai horretan nenbilela, Paulek eskatu zidan laguntzea filma laburretan. Ikusiko zuen zeo zer gaitasuna bazenuela, edo? Nik esaten nuen, berak pentsatzen badu aldetela egin, ni saiatuko naiz. Eta egia esan oso ondo batera da berriz, beti, errementari eskaini zidan, biontzako lehenengo filma izango zana, ez genekien zinean nola egiten zan, ez genuen ikasi, berez, baina izan zen kriston lana, prestaketan, eta dana oso ondo juntzan. Hortik, gero niretzat etorri ziren, Ane, Nora, Bizkar Sororekin hasi ginen, 20.000 especies de abejas, sobre todo de noche, en fin, pelikulak, eta nik esaten dudan nire lana da, dekoratzaile lana, baina gero objetuak, batzutan da espazio bat sortzea zerotik, hau da plato batean, errementarin infernua sortzea, beste batzutan da etxe bat eraldatzea, adibidez 20.000 especies de abejasen hiperrealismo hori lortzea, baina benetan ez dira benetako etxeak, etxe horiek haietan funtzionatzen ziguten, kanpoko paisaiagatik industriala zelako, baina barruko espazioak ez zigun balio, orduan dena ustu, lurra benilatu, papera jarri hormetan, eta hori inberdezu, iruditzea realista dela, ez? Eta irati batean, historikoa, ez? 8. mendea aztertzea eta bar. Eta kasu honetan, Bizkar Soron, izan da, nola irudikatu fikziozko herri bat dana, Bizkar Soro, baina ego edo iparraldeko edo zein herri izan zitekena, mende batean zehar ikustea garai desberdinetan, ez? Garai desberdin? Bai, hori da. Sortu behar izan dituzu, edo irudikatu behar izan dituzu. Orduan, gure lana izan da, hori dekorazio lan horiek egitea objektuak eta bar. Orduan, batez ere objektuak lortu dituguan inguruan, Baigorrin daskate eta inguruetan daskate altxorrak, kotxeak eta utzi dizkigute, nik gero gauza batzu bai ekarri ditut propionik, baina gehienak izan da hango gauzetatik aukeratzea. Hasierako kapituloetan gehiago izaten da, dana egurra, saskiak, ez dakit lurra, ez? Adibidez, hor monumentu bat ikusten da momentu batean pelikulan, aurkezten ari direla publikoki, arrizkoa, baina ez da arrizkoa, hori por expana da. Ez da, de hecho, egun horretan haizea jotzen zuen, da pertsona bat zegoen atzean eusten mugitzen zalako, ez? Oioak, astoak jarri, asfaltoa baldin badago, badana lurra, 7 tonela da lur jarri, ez? Hor nazien banderola erraldoi bat agertzen da, han Arrosako herrian ere bai, egon ginen, Arrosako frontoian erosi genituen 10 metro oial gorri bideriru, gehi oial txuria eta bar, margoa eta esbastika erraldoi hori, ez? Turistak etortzen ziren da guk, film, pelikula, ez? Azaldu egin behar, ez da? Azaldu behar, ez? Hori ote dira hauek. Gero kabina telefoniko bat 80. hamarkadan, polo kaxa pila bat hori erosi, moldatu, margotu, eskulan ere badago, orduan da, antia ere bai, ez? Hori sortu genuen. Antiaren asuntua ere interesgarria da, batez ere orain herri desberdinetan
solasaldiak egitean, jendeak partekatu digu elementu horren, ze elementu desberdin egon zitezkeen antia izateko bere garaian, guk egin genuen halako egur bat, zintzilik, eta gu sortu genuen arotz batekin, baina kontatu digute, zigor bezala, euskaraz ez egiteko, batzutan harriko eskor bat ematen zietela umei, egur bat eskuan eramateko, giltza bat, eraztuna, astoen belarriak, eta hola zigortzen zieten euskaraz ez egiteko, eta filman ikusiko da, ez? Ez bakarrik hori zigorra zure hizkuntza ez erabiltzeko, baizik eta gero beldurra sortzea beste umei, ze entzuten badituzuzuk euskaraz egiten, salatu behar dituzu, ez? Orduan hor, bai, eta burla ere, eta hori da, lotxa, konplejua, astoa zara, euskalduna baldin zara, orduan, emozio guzti horiek agertzen dira, eta horiek gure lana da, dekorazioaren bitartez eta objektuen bitartez ere laguntzea, netzako dekorazioa eta arte zuzendaritza da, beste aktore bat bezala, ez? Hitz egin behar duena, garaiari buruz, historiari buruz, pertsonaiei buruz, emozioi buruz eta guzti horri buruz, lagundu behar du. Bueno, Bizkar Soron aritu zara, beste titulu batzuk ere aipatu dituzu, Errementari, Nora, Neirati, 20.000 especies de abejas, tira, horrek bakotxak bere lanketa izango zuen, eta horre dokumentatu, jakin, galdetu, begiratu, lortu, danak oso desberdinak izango zian noski? Bai, nik beti esaten dut, proiektu bakoitza da zerotik hastea, eta aztertu behar duzu bakarra den bezala, ez? Errementari batean, ipui bada, fantasia, bera zein dezakezu dana diseinatu, asmatu, exageratu, ez? Iruditegi bat sortu propioa, eta nire asko gustatzen zait. Ez nahi zain kontsumitzailea gero zinean, gustatzen zaidan arren, baina lan egiteko da gehien gustatzen zaidan generoa. Baina gero irati batean, 8. mendea aztertu behar dezu, eta fidela izan behar dezu, ze zailtasun dauden erori egiteko. Kasu honetan esan deguna, irudikatu behar dezu garai bakoitzean, giro hori sortu behar dezu. Orduan, bai, Bai, zure bilbidari buruz hitz egin nahiko nuke ere, Izaskun izan ere sariak ere badaude, lantaldeari emandakoak edo zure lanari emandakoak, Bizkar Sorok adibidez argia saria jaso du eta Goya sariak aipatu barik ezin utzi, ezta, 20.000 especies de abejasekin izendapena ere lortu zenuelako. Tira, zer suposatzen du alako izendapen batek hasi berria duela 5-6 urte, ezta, zuretzako? Bueno, kriston aitortza rekonozimendu polita, gainera nik momentu horretan, batez ere zinea oso gogorra delako. Badokalde oso polit bat, batez ere niretzat hasieran ari zarenean informazioa lortzen, diseinatzen, eraikitzen, gero ja rodaje hasten da eta hor hasten da benetan gogorra fisiko eta emozionalki ere bai, eta humanoki ere bai esango nuke. Baina, eta behin ja amaitu danean hori eta denbora batera alako aitortza errekonozimendu bat, gaina ni momentu horretan Madrilen nengoen, aurreko egunean estrenatu genuen Madrilen bertan Golem zinetan Sobre todo de noche filma, Victor Iriarterena. Eta ni bertan ospatu genuen, lotan geratu nintzen, da horrengo egunean Euskal Herrira igo baino lehen, esan, Prado museora jungo naiz, ordutxo bat, 10:00-tik 11:00 han egon nintzen puntual, ireki zituzten ateak eta ni lehena. Lehena diot, porque gaina sartu ginen atzeko ate batetik utzi ziguten sartzen, en fin. Han nengoen nik gero bakarrik, ikusi nun dana, atera nintzen 11:00 eta jo nintzen dendara erostera postal batzu, eta nengoen Goyak ikusita gero, Velázquez horiek ikusita gero, ez? Eta jo nintzen dendara, eta postal batzu begiratzen ikusten, bat Saturno devorando a su hijo Goyarena, eta momentu horretan, gaina pentsatzen, hau Pauli eramango diot, ukiko du, baina berdin dio, nire nebari eramateko eta gustatzen zaiola kuadro hori, eta batean, poltsikoan mugikorra hasi izan, klin, klan, klon, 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 hartu nun, eta 11:00 eta 4 ziren, da ni ahaztuta Goya sarien nominazioak eta aterako zirela. Eta batean WhatsApp pila bat, zorionak, eta ni enun ulertzen. Eta baietako batean Paul, eta ni Pauli, baina Paul ze, eta bera, nominatuta ez eta negarrez hasi nintzen, dendan horni bakarrik, ezin nun eutxi, eta
Eta kriston emozioa pentsatzen, gaina ni akademikoa naiz orain, duela, abejas egiten ari ginenean, gonbidatu ziaten akademiko izateko, onartu nuen, 2000 eta piko akademiko gara, eta orduan badakit zer dan hori, hainbeste pelikula artean, eta gero boskatzea, eta orduan sentitu nuen, kriston posa pentsatzen, hainbeste jendek ikusi du gure lana, eta ikusi du nire lana, eta nahi izan du baloratu, eta pentsatu nuen, nahi nuela ospatu, eta nire jendearekin egon, da ospatu, eta hori izan zen azaroan edo, otsaier arte izan zen oso gauza polita, elkarrizketa pila bat, nominatuak elkartu ginen Madrilen, 200 bat pertsona, eta oso gauza polita berezia izan zen mimo askorekin bizi izan dudana, eta gero ja Goya sariak iristen direnean, antzaude, da oso, polita da. Hori zen ere galdera, konta iguzu pixkat, barrutik nola horre alfombra gorria, fokoak, hori guztia, jantziak, koktelak, festak. A ber, nik uste nik bizi izan dudan bezala, pixkat kontentzioarekin, hau da, ze emozioak altzaitu eraman, ez dakit, baina benetan zer da, ari direla zure lana baloratzen, baina ez du esan nahizu onena zarenik, edo ez da, tokatzen zaizula, oin errekonozimendu hori, eta oso posgarria da. Baina bai, adibidez niri Gasteizen neska batek egin zian jantzia, zen gainean egon super lanpetuta, eta nik egingo dizut jantzia, eta berak egin zidan, orduan hola jo nintzen. Hegazkina jartzen dizute, kasu honetan trena, aurreko urtean Sevillara, Sevillan egon ginen ez, aurreko urtean bai. Hegazkinez, baina kasu honetan trenean, baina gero jasotzen zaituzte, hotelera eraman, pixkat hori, eguerdian bertan TVko koktela dago, eta, hortxe, arratsaldean hotelera zoaz, eta gero ja, gauerako prestatu behar dezu, prestatzen zara eta hori dena, jasotzen zaituzte, eta gu ginen, 15 nominatu, ez dakitzen bat nominatu, 11, ez dakit, 11, ez dago baratzen hain. Orduan, gure lagunekin eta danak autobusean, iristen zara bertara, eta, karo, antzeuden, La Sociedad de la Nieve, bestea, karo, aktore danekin, eta, izan zen, pixkat arrera hori fotokola, eta gero ja eseri galan, eta, karo, ni goratzen dut nengoela. Ni nengoen bigarren filan, ez di hemen nire aurrean, Sofiarekin, txikiarekin. Ni hemen bigarren filan. Martxelo, hemen, eta taldeko beste denak atzetik. Eta nien bentxe, Pedro Almodóvar, Penélope Cruz, hemen bi eserlekuta, eta nik ez nun pentsatzen irabaziko nunik, eta ez nun irabazi. Gaina, lan baine da eminentzia bat irabazizuna arte zuzendaritzan. Eta, asteburu honetan egon naiz bazkaltzen berarekin, eta, en fin, oso tipo, eminentzia bat. Eta, han ningoela, baina, kamara bat hemen denbora guztien, eta nik, haber emango didaten, eta hor Bisbal ateratzen zen, bestea zakize, eta, karo, baina hor, 3.000 pertsona, 2.000 eta piko atzean, eta gu hemen, eta nizaten nun, saria emango diaten, gero ziaten eman, dana perfecto, baina momentu baten esan nun, igual bai, ez esango, Diskurso prestatu gabe, joan zinen. Pentsatu nun, baina ez nun pentsatzen atebarko nunik, eta orduan esan nun, errepasatuko, azkenean etzan behar izan, La Sociedad de la Nieve eraman zuen, azkenean da, 60 milioi euro, kriston faktura, kriston talentua dago hor, eta, en fin, merezita, noski. Baina balio dute oleakoak jendea ezagutzeko, kontaktuak egiteko, beste batzuekin harremanetan jartzeko, edo ez, esango zenuke? Bai, guztiz. Batez ere Madrilen elkartu ginenean, han azaroan, nominatu guztiak eta nik ora harremanak egin nituen. Bai, ezagutu nituen, de hecho, nirekin nominatuta zeudenak, elkartu ginen, eta harreman polita sortu dugu, Alan Bainirekin ere bai, irabazizunarekin, eta hoixe, eta beste zuzendari batzuekin, beste produktore batzuekin, eta horretarako balio du. Eta aparte, elkarrizketatzen zaituzte, berdintzait, herriko telebistan, ETV-en, Garan, Televizio Española, Telecincon, El Mundo, eske... Bai, beste zabalkunde bat da. Bai, eta oso orokorra, oso globala, orduan, aurpegia, jartzen dizu, eta zure lana baloratzen da, eta hori oso interesgarria da, bai. Euskal zinemari buruz ere galdetu nahi dizut, loraldian dagoela entzun dugu, iritzi berekoa zara, eta hori horrela izateko zerk egin du orain hori albidetzea? Ni teknikaria naiz eta artista edozein kasutan, baina naiz produktorea edo industrianen abil horretan, baina bai esango nuke, ni gogoratzen dut filma laburrak egiten genituenean Paulekin, gogoratzen dut berak sariak irabazten zituen eta beti bere diskursoan zegoen. Euskal zinearen industria
sortu behar dugu, laguntzak egon behar dute, ez daude baliabideak, ez, eta beti izan bere diskursoa. Errementari egitea lortu genuen, etxo goratzet Eusko Jaurlaritza parte zala eta esaten ziguten. Ez dakigu nola inde zuen, hain diru gutxirekin, ez? Bueno, hor pasio handia jarri genuelako segurazki, eta Paulek batez ere, ez, burua da importantea. Baina, justo momentu horretan, handia, errementari, egin berri, ze aurretik bazen filma batzu, baina igual ez zuten eukiain besteko islada edo. Batez ere, Euskal Herriko teknikari asko, kanpora jundirelako bailenago, ez? Egon da, baina, ez, jende oso talentosoa, baina jende asko kanpora junta lan egitea. Eta momentu horretan errementari eta handia eta garai horretan horaz izan ikuste hemengo, ez, industria sortzen edo ikusten ahaltzala zerbait sortu. Konfiantza eman zuen eta orduan hasi ziren subentzio gehiago ematen eta bar. Eta orain zein da momentua hori, ez, fiskalki laguntza horiek daudela eta bar, nik uste kontu handiarekin hartu beharreko gauza dela. Orain ematen du bai, kristona dala, baina orain ari da jende asko etortzen kanpotik, baina askotan bere jendea ekartzen du ere bai. Baldintza asko sobeekin, eta nik pixka beldurra dakat hemengo lana ez da bilakatuko como trabajo barato, ez da egin dola esan, ez? Lan merkea bezala, ez? Guri beste baldintza eskasago batzuekin, eta aparte igual gu esartzea, hemengo jendea esartzea batzutan. Kanpotik diozunean nundik da? Espainia, Euskal Herritik kanpotik ekartzen da jendea. Askotan produktora andaluzak edo katalanak eta bar, eta oso interesgarria da, ez? Danon artean sortzea gauzak, baina, klaro, hori gertatzen danean, askotan bertako jendea ekartzen da, baina askotan talde osoa ere bai. Ez bakarrik burua, ez? Departamentuko burua, baizik eta igual talde osoak. Eta, bueno, kontutan hartzekoa. Hori zaindu beharko litzak ez, kontuan hartu behintzat eta neurriak hartu. Eta aparte, kriston desgaztea egiten dula ere lurraldean zineak. Hori ere, zaindu, ez dela nik nuke utziko, benga hemen grabatzea dezoin modutan iruditzen zait, zaindu behar dela oso ondo, rodaketa bat egiten danean toki batean, arrasatzen du. Orduan, hori ere nik uste zaintzeko gauza badala. Arrasatzen du, alegia jendea erakartzen du, grabaketa momentuetan eskatzen ditu balintza batzu? Laguntzen du ekonomikoki hotelak eta hori sustatzeko, baina gero baliabide lurra bera, mendia baldin bada, eske ez dakit nola geratuko dan lur hori, edo ez, edo zenet hori ere zaindu beharreko gauza badala. Bai, gure banaketa aukeren inguruan ere galdetu nahi dizut, behin pelikula bat eginda eta ari zarete lan handia egiten, ustut banatuta dituzue lanak, leku asko bisitatzen dituzue, baina horrek ere eskatzen du denbora bat eta dedikazio bat. Eta nola dugu guk behin pelikula bat eginda erresa da zabaltzea edo beharko genuke hor ere egitura batzuk sortzea? Bueno, diruaren arabera izaten da beti. Orduan, orain asko dago plataformak, ezta? Amazon, Netflix, gaur egun Netflixek uste sortzen dituela bere produktu propioak. Errementari bestela Netflixek erosizun eta horrek lagunduzun zabaltzen, baina gaur egun olako plataforma batek uste bereak propio egiten dituela bakarrik. Baina badaude beste plataforma batzuk, erosten baldin badute produktua laguntzen dutela zabaltzen. Hala ere, interesgarriena beti da pantalla handian erakutsi alizatea, horretarako diru bat behar da, produktorak lortu behar duena edo postu hori egin behar duena. Gure kasuan ez dakagu diru hori. Gure kasuan diot Bizkar Soro. Ni pelikula askotanko parte naiz, baina kasu honetan Bizkar Soron ez dakagu diru hori. Eta orduan ari gara egiten alokatzen herrietan pelikula, egon da korrika kulturalan agendan barruan eta horrek lagundu dio asko. Orduan, alokatu egiten da pelikula, eta gero gu ere juten gara solasaldiak dinamizatzera. Berrogi eta 5 minutu, eten gara galderak erantzuten, o esplikatzen gauzak, eta jendearen aportazioak ere hartzen, gero gure taldean partekatzen ditugu ere jasotako horiek. Zein da gauza, interesgarri litzateke Bizkar Soro ere, pantalla handian ikusi alizatea, zine aretoetan, ez?
Eta, bueno, orain horretan gabiltza ja nola egin daiteke, no ze aukera dauden, Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo, Frantzian, erderaz bai, ze aukerak daude Bizkarsoro ikustea bai euskaraz, euskara frantzes horretan, euskaraz eta frantzesez ez nahi dut, ze bi hizkuntza agertzen dira, iparraldeko euskara eta frantsesa, eta gero azpitituluak ikusi ditzakezu euskaraz, normalean herriek hori aukeratzen dutela, baina ikusi daiteke ingelesez, frantsesez edo erdaraz, eta behintzat hemen hegoaldean interesgarria litzateke jendeak erdaraz irakurri ahal izatea. Ze badago jende asko euskararen aldekoa dana eta euskararen alde asko burrukatu duena, eta gero ez dakitenak euskaraz, ez? Eta nik Araban jende asko ezagutzen dut horrela, ez? Gure kasuan Gasteizen gu gara lau anai-arre bat, Tokider ikastolan ikasi genuen, gure gurasoek ez zekiten euskaraz, baina postu hori egin zuten euskararen alde, eta guk egiten genuen euskara ikastolan, eta etxean ere bai, gure gurasoek ez ziguten ulertzen, baina hala ere esaten ziguten euskaraz egin behar genuela, gero kalean zan erdara hutsa. Eta hori izan da kriston apostu bat, eta nik uste alako jendeak ere merezi dula eta behar dula ulertu alizatea alako forma bat. Bai, zalantzarik gabe. Tira, Izaskin Urkijo, mila esker bisitarengatik, zorionak egindako lanagatik, eta berriro ere sariak jasotzen eta ikusten zaitu. Eskerrik asko, eta lanean jarraitzea. Nahi duzun erarte. Berdin.